Kaixo, Sara Salterain Gutierrez naiz. Montevideo jaio nintzen, kasualitatez Euskararen eguna, abenduaren 3an jaio nintzen, oso harro nago horregatik, eta iaz erretiratu nintzen, ekonomilaria naiz, hango unibertsitatea Zientzias Ekonomikaz ikasi nuen, eta nire lana Ogasunean egin nuen. Euskaraldia guztietan parte hartzen dut eta nire aurten rola da ahobizi. Euskara niretzat oso garrantzitsua da, nire arbasoak euskalduna ziren. Patricio Salterain Bengoa joan zen Rio de la Platara, Buenos Airesera eta gero Montevideora. Eta nire familia beti Euskal Herriari buruz hitz egiten dute eta daukagu maitasun handia, mucho amor, por Euskal Herria, bai. Aurten eta iaz, ahobizi nire rola ahobizi izango da. Nire laugarren aldia da Euskaraldia. Garrantzitsua da lehen hitza euskaraz hitz egitea. Hori da nire ustez la clave, bai. Baina bestela, lehen hitza da, erderaz da, gero jarraitzen dugu erderaz. Etorri nintzen duela, nire ustez duela 8 urte, eta erabaki nuen euskara ikastea, nire aletxoa, nire aporte txikia, ipintzea, eta hasi nintzen Montevideon Euskal Etxean, gero Plataforma Bogan, gero nire oporrak, udan, etorri nintzen Maizpidera, Euskaltegira, Maizpiden, Lazkaon eta Zornotzan ere bai, eta oso zaila da Uruguain euskera ikastea. Normala da, bai. Orduan, ikasi nuen euskara munduan programa, da, la formación de profesores de euskera para Latinoamérica, Argentina, Chile, Uruguay, Brasil. Orain bukatzen ari naiz B2 maila, eta baina ez da nire helburua tituloa edukitzea, nire helburua da jarioa edukitzea. Irratian eta euskera entzuten dut, baina ulertzen dut eta euskalki ere bai, asko gustatzen zaizkit, baina jarioa lortzea, hori da nire oztopo handiena. Hizkuntza oso ezberdina da, adibidez, ni ikasi nuen frantsesa, portugesa, ingelesa gutxiago, baina euskara oso ezberdina da. Da, tabula rasa egin nuen eta horrela da. Para todas las culturas, la columna vertebral da hizkuntza, bai? Horregatik, garrantzitsuena da euskara hitz egitea, Euskal Herrian, ezta? Nire bideoa duela 7 urte etorri zen nirekin, korrikara. Eta lekukoa, nirekin eta nire hemengo familia Zalderain parte hartu genuen korrikan, eta bueno, oso hunkigarria izan zen. Egun zoragarria izan zen, itzela. Euskaraz hitz egiten dugu, dexente bai. Herri txiki bat da eta euskalduna da, bai.